Simone de Beauvoir, norbanako eta burujabetza lana argitaratu berri deu. Da, bertan saiatu naiz, Simone de Beauvoirrek bigarren sexuan gainen jarri zon norbanako eta burujabetza eredun aitzakin, horren aurretik, bueltan eta ondoren indien sakontze eta garatuen elkarrezketa kritikoa pixka bat azaltzen. Gaur egun, askotan hitz egiten dugu, normalidade berri baten atarin gaudela, baina saiatu naiz frogatzen, arazoa hain zuen ere aurreko normalkeria hori bera dela, eta horren aurren ezinbestekoa dela, bestelako normak, bestelako logikak, bestelako bizitzak, eta azken baten bestelako sujetok pentsatzen. Zentzu hortan, Simone de Beauvoirren sujetora jodet, aztertzeko ea bere burua aski omen duen sujetu hori zenbate arte pitzatzen eta zenbate arte bersortzen don, eta ikusi dut, saiatu gara azaltzen, klabe oso interesgarrik eskaintzen ditula bestelako sujeto bat ere pentsatzeko. Gezur haragizkoa dana, eginean dana, baldintzatu eta irekia, gorputzetik baino gorputzean askatu behar duena, bizitzako eremu orotan, askapen ekonomikoa ez ezik, askapen sexual, sentimentala garatu behar duena, eta gaineraz, hala egiteko, gaitasun formala ez ezik, gaitasun material zehatza ere behar du. Alde batetik, emakume eta esangabedoak gizon, egiten da hiporen aitzakian, sexu, genero eta klaseen arteko harreman korapilatxu horiei hurbilpen bat egina izan diegu, eta bestetik egiten da intuizio horri segika komunean diren subjektuak planteatzen saiatu gara. Bestekin eta beste eskerak dienak, gure aurretikoa eta araindikoa da mundu sozial eta ekologikoan txirikordatuta dagona, eta hain zuen ere, norbanakoa eta burujabetza ere komunean degun amaraun erlazional horren baitan bidez eta kontra pentsatzen saiatu gara. Eta burujabetza hain zuen ere, jabetza aurre sozial bat bezala baino, amaraun horretan, horren baitan bidez eta kontra garatu beharreko gaitze prozesu bezala. Zertarako, azken batean, gure gorputzak, lurrak, komunitateak, datuak, bizibideak eta azken batean bizitzak autogobernatzeko gai eta gaiena bezain gai izan gaitezak. Irakurketa.